Bueno, ahora tomen una parte de esa consulta. Churi, mamá y se cosan, se tienen a mala buena, 37 tienen. La mala buena y la mala está, la mala buena. En el calendario se fue observada zapato y jauzi, san churi. Sí, vamos que horretza de esta fotógrafa siempre estuvo, sería. Calendario yo me gordé, va. Ai, ama, bai, hau, bai, hau, fotokopisi, klaro, katara bian. Argazkizia, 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 argazkizia. Bera gorde hile ban hau, ama. 11 de setiembre, zera posilla, ben, bat sabatu, ben. Zuen haike 11 de setiembre, izen esan, fosilla, ben, duen? Bai, edun bat, fondak, eta fonda lehin urek, edun baten. Batera, ez ba. Ez que betxo, maite. Betxo, eta ez dugu jakin hori, eh. Dago esaten ibili ginen. Eta beste bat, esango zu. Beste bat dugu bideakue, A Juria, ¿ves? Gero honek, amintxe eta erizo, kamosan duen. Bai. Horrek etxuri jeben zanja bat eta ba, ara, ota lurre eta... Interretun zan gure eite, ba, etxe gora bera, etxe gora bera, ezan oso bena. Biluen, bai. Baina gero handik, restu eta bezen handik amarr urtena, hau entze, konbertazio batzuko, nire, ez, pentsau, baina, eze, gutako horneketako inteko modun da pentsau ez. Ba, baitzu, ez eutzeko batzuko, ba, ditaduri emri onena, kagiteko. Da, nagusten dute da benien, aginetatik ez eutzen da personia. Betxuri, egosila benien, zapatila batzuko maskuek, teli eta bai ustel dute, baina gomi ustel du gari. Da, horreta, restu eta bezen nien. Eta zura ma akordau. Akordau. Gero horreztu bat berrezean kaposan dure guztien. Ah, bai, berrezean dauz oin, berrezean dauz.